Giza eskubideak? Bai, hori da, azalduko zenidake pizka bat, zer diren. Giza eskubideak gizisatagatik dauzkagun eskubideak dira. Eta zeintzuk dira. Adibidez, bizitzeko eskubidea, hezkuntzarako eskubidea, eta ez dakit gehiago. Bueno, oso ondo dago. Norbaiti burura heltzen alzaio besteren bat. Esklabotzarik ez izateko eskubidea. Bai, adibidez. Osasunerako eskubidea. Ere oso garrantzitsua, eta horiek bezala eskubide gehiago dago mundu osoan. Baina herrialde guztietan betetzen dira. Mila bosteun aurril egiten dira egunero baliabide eza dela eta. Milaka pertsona desagertu egiten dira egunero arrazoi desberdinengatik. Bi milioi pertsona baino gehiago hil egiten dira urtero. Izan ere, gure sortea bizireko eta garaiak markatzen du. Munduko populazioaren ehuneko 20 ez du etxe bizitza duinik. Arraza bereizkeria milaka pertsonak jasandakoa, munduko edozein lekutan gertatzen da. Gizonek, emakumeek eta haurrek sexu orientazioa, arraza edo generoa dela eta pairatzen dute. Munduan, haur eta gazte biztanleriaren ehuneko 16 eskolaratu barik dago, eta horien artean ehuneko 58 emakumeak eta neska gazteak dira. Munduko haur populazioaren ehuneko 10 haurren esklabotzan murgilduta dago. 2 segundoan behin 15 urtetik beherako neskato bat ezkontzera behartzen dute. Milaka pertsonak kartzelaratzen eta exekutatzen dituzte urtero euren iritziak adierazteagatik edo bidegabekeriak salatzeagatik. Urtero, 11 milioi pertsonari askatasuna kendu diote legedia prekarioaren erruz. Egin beharra argi dago. Giza eskubideen defentsaren aldeko borrokak ez duetenik izan behar askatasunik, duintasunik edo hautsik ez duen pertsonarik dagoen bitartean.